Hondarribiko alde zaharraren erreferentzi nagusienetarikoa da, eta naiz eta kanpoaldea bere egiazko adina islatzen ez duela, 450 urte bete ditu, eta barnealdea pixkanaka urteak erakusten ari ditu. Iritsi da denbora zerbait egiteko, eta momentu honen argia berreskuratzeko, barruko garbiketa egingo da, eta argiaztatze berria ipiniko da. Barrualdeko paramentuak, hormetain zein apainduretan, kaltetuta daude gaur egun, eta horiek konpontzeko egingo dituzte lanak. Aldi berean, beirateetan, kanpandorreak, barroko estilokoa, eta estalkietan arituko dira, aurrekaldea eta sakristia barne. Lanak argiztazpena berritzeko aprobetsatuko dituzte. Eusko Jaurlaritzak, 1984 urtean monumentu deklaratu zuen Jasokundeko eta Sagarrondoko Andre Mari Eliza. Beste eraikin erlijosoetan bezala, honetan kalteak handiagoak izan baino lehen egin dira konponketak. Birgaitze lanak datorren irailean hasiko dituzte, eta 2010 urteko aste santua baino lehen bukatuko dituztela dago aurreikusita. Denbora honetan, Eliza itxita egongo da. Erretaulak egurrezko egitura batekin estaliko dira, eta ondoren andamio bat kokatuko da. Zeinari eskerrak goitik bera egindeko diren garbiketa eta argiztapen lanak. Eta barruan garatuko dien lanak aurreikuspena daukagu irailean hasi eta 6 hilabeteko iraupena izango dutela, batez ere izango dira lehen izandako ur sarrera eta eraikinak dituen hainbat eraikinaren normak dituzten hainbat pitzadura eta patologia konpondu alde batetik eta bestetik garbiketan lan sakona paramento guztiena. Lanek 900.000 eurotako aurrekontua daukate. Horietatik Foru Aldundiak 400.000 jarriko ditu. 100.000 euro jarriko ditu aurten lanak hasteko eta datorren urtean 300.000 euro gehituko dizkio.